Bueno, abesti bat igo biot Azkaiter Pelosen Unai Azkarate YouTubeko kanal ontara, dauka izena Orratzen dantzen menpian, dagoen dela urte batzuk idatzi neban letra bat, oporretan eguanian, eta holaxe esaten da. Goizean goiz heiki, goetik salto batean, hauan zoze sartu urbegi xauzti, etxetik urtetian, lanien sartu, aurrera egin, bauaz bakoitza, gure bidean. Lanetik irten gero, azkar ziztu bizian, orain hemen ez daukat nere denbora, alperrik galdu bihar. Kalera noa, abesti berri bat daukat, bere izen hau da, Orratzen dantzen menpian. Asteburuan noiz helduko zai, heldu orduko pasa zai. Asteburuan noiz helduko zai, heldu orduko pasa zai. Orratzen dantzen menpian, biziga, orratzen dantzen menpian.